Bihar, abenduak 15, Baskuntzaren legeak 30 urte beteko ditu eta ba, urte hurren borobila baliatu nahi dugu hain zuzen urte gehitxo direla salatzeko, ez? Bueno, 21. mendean, noiz eta 21. mendean, Euskaldunon hizkuntza eskubideak oraindik zatikatuta daude zonaldeka Nafarroan, eta larriena iruditzen zaiguna da, ba, Euskararen aldeko jarrera duen gobernu berri honen ba aginpean izatea, ez egoera horrek bere horretan jarraitzea momentu honetan, ez? Zer gutxi egin baita lege hori gainditzeko eta hori da hain zuzen aldarrikatu nahi duguna, ez? Ofizialtasunari ateak irekitzeko garaia heldu dela. Bueno, eta hain zuzen bueno, gobernuari dei hori egin nahi diogun moduan, ekintzara pasatzeko ordua duela esan nahi diogun moduan, azpimarratu nahi duguna da jendartearen aktibazioa zain zuzen etorriko dela jarrera aldaketa hori, ez? Euskaraz bizitzearen aldeko autua aldaketak eragitari begira eta su txikiak pizteko ordua dugu, ez? Adibideak ez dira gutxi, mediku eta pediatra euskaldunak eskatu duten auzotarrena, adibidez, aurreskola euskalduna nahi duten gurasoena edo bueno, ba, administrazioarekin harremana euskaraz izatea eskatu duten hainbat herritarrena besteak beste, ez? Eta bueno, ba, bide horretan su txiki horiek areagotu behar dugula, behar ditugula uste dugu, hain zuzen aldaketa, lege aldaketa hori eragiteko, ez? Eta bueno, abenduaren 15. bezpera honetan dei egin nahi dugu jendarteari euskaraz bizitzera, bueno, antolatzera eta aldaketak eragiteari begira lan egitera.